lasai, ez dizuet utxik egingo. Agur! Iapa! Iapa! Trenak? Trenek antzineroan elektrizitate gabe funtzionatzen zuten. Pentsatu dut informazio hau baliogarria egingo zaizula zure arazoari aurre egiteko. Zate, orain ezin dizut jaramonek egin, tren guztiak ikusi nahi ditut? Ados potx, baina ezer baino lehen hau jakin behar duzu. Zate, gero jarraituko dut gaur komisioarekin, bai? Orain, trenak ikustera. Trena, elkarri lotutako bagoi sorta batez osatutako ibilgailua da. Bagoi desberdin pila bat daude, ez pentsa. Batzuk berdeak dira eta leiho handiak dituzte. Beste batzuk horiak dira eta txikiagoak. Badira mutur luzea dutenak ere, baina argi, denek dute helburu bera. Bidaiaria leku batetik beste batera eramatea. Tren bidaia batean gauza asko egin daitezke. Liburu bat irakur dezakezu, musika entzun, lo egin, pelikula bat ikusi. Beldurra ematen duen horietakoa izan daiteke, edo komedia erromantiko bat. Tren bidaiek askorako eman dezakete. Ze divertigarria den trenean aritzea, bai oize! Txatipiti, zer esaten ari zinen lehen? Trenek elektrizitate gabe funtzionatzen zutela orain dela urte batzuk. Ikapraren bitartez lortzen zuten mugimendua. Agian informazio hau balioa... Bapikain, hori zebera egingo dut nik etxean argindarra lortzeko. Ikatza behar dut. Potx, ez didazu hitz egiten uzten. Txatepete asko hitz egiten duzulako, gehiagin. Eta orain, non lortuko dut nik ikatza? Badaket. Gaur egun, elektrizitatearekin funtzionatzen duten arren, orain dela hamarkada batzuk ikatzaren bidez mugitzen zituzten trenak. Bai, ikatzaren bidez. Ikatza erre egiten zuten eta horrek sortutako lurrunaren indarrari esker mugitzen ziren treneko gurpilak. Harrigarria. Tin-tan-ton! Adi langileok, 11:00 orduan, hartu atseden guztiok. Tin-ton. Honekin nahikoa izango da. Bai, arte magikoa, puntu-puntuan irekida. Txatepiti, honek ondo funtzionatzea espero dute. Banoa! Iepa! Iepa! Kaixo, heldu naiz!